Eta gaurkoan udagiroan gaudenez, udagiroko gai bati helduko diogu, gastronomia, festa, eta, nolabait gure herriko ohitura zarrak barnebiltzen dituen zita bati behiratuko diogu. Izan ere, atzo hasi zen Orion, Bixigua Orio estilora jaialdia, eta iasan antolatzaileek emandako datuak kontutan hartuta, urtetik urtera arrakasta gehiago duela esan dezakegu. Aurreikusita zeuden txartel guztiak saldu dira, eta asko Orioko plazan izango den jatetxe nolabait zetaren erraldoi horretan zerbitzatuko diren bixiguak dastatzeko, aukerari gabe geratu dira. Eta honetaz guztiaz hitz egiteko norekin, kontaktuan jarri garen, norekin hitz egingo dugun, akaso pertsonarik egokinetako batekin, Jose Miguel Zendoia parrillero famatorekin eta katxina jatetxeko sukaldererekin. Jose Miguel, egunon? Egunon. Bueno, aurtengo hirugarren edizio duzu, Orion, bixigu eguna ospatzen. Alare, hasteko esango nuke bixigua jateko ohitura aspalditxotik datorrela, eta arrainau prestatzarena Orion behintzat ez da kontu berria. Ez, guk gehiena erretzen duna Orion da bixigua. Eta leku askotatik etortzen da jendia, sakonberrun bezugo eta erdedunak, eta danetatik etortzen da bixiguak. Gainintzeko arraiak eukitzen ditugu parrillan, lehengoa, rodabailu eta oidanak, baino fama gehiena daka bixiguak, Orion. Orion bixigua daka fama gehiena. Alare, zergatik erabaki zenuten, ezakit igual astapen horietan bertan izan zinean, baina jakingo duzula pentsatzen dut, zergatik erabaki zenuten, bixigu eguna antolatzea Orion, zein zen hasierako asmoa? Olexe egun baten komentatzen egon ginen, parrillerok eta itonek alkatiak esan zigun, zergatik ez dugu itxen, beste lekutan itxen den bezala, berdele eguna, ero beste gauza batzu bezala, o Tolosan aragilena, eta guk hemen zergatik ez dugu organizatzen olexe bixuan festa bat. Eta, alkarrekin egon ginen, eta pentsatu gendun, eta aurrea. Eta, aurrenek urtean egin gendun, da arrakasta oso ondila esan zan, eta, geute gehiago. Gero uste dut, pixate, entzuleak ulertzaten, eta horiora juteko asmoa baldin bakate, ez da bakarrik bixigua dastatzeko aukera, bestelako arraiak ere dastatzeko aukera izango da, eta gainera bestelako kontuak ere badaude, ez? Nolabait horioren historia, arrantzale herri bat izaterekin lotura duten kontuak adibidez, uste zakit bihar edo larun bat goizean, emakumeak izango direla sareak untzen, eta bestelako kontuak ere izango direla ikusgai, ez da? Bai, egongoia, larumaten, bilarra egongoia, erretzen preparatzen marbitako erraldo handi bat, 1200 razio, eta iganden esangoia atunare bai, eta zezango izut, Orio etortzen maldimaz jendia inbitatu etortzia, gainea Orio herriak bere xamar pixkata baka, zartzezeanian herrira, parrilla usaiak, bere herrira zartzezean batea ikusten dira parrillak eta erretzen jendia arraiak, eta gehiena, ikusten dana, normala den ezela bixigua. Orio estiloa, esate zaion bezala, Orio bintzate fama horrekin dakau, bixiguekin. Ez dugu, Ximil, eta Orio estilora zein da, parrilla normalin da, o zein da Orio estilora aipatzen den hori? Bai, Orio estiloa da, guk egiten dugu, ebakileakin, bizkarren, bixiguei, gatza larrilla botatzen dixau, eta gero jartzen dugu parrillan erretzen, bezu bere egite zer gabe. Dana egiten de bixigua ondo, kantaurreko guztian, restaurante guzti egiten de ondo, baina ez dakit gu geure zeuri dakau, Orio estiloa esate zaiona, bixigua jartzen dugu bezu bere gabe. Eta zezango izut, hola bitu beti handik eta orduan horrekin egiten dugu. Eta nik ez dakit oso ondo atatzen zaigu eta gustora horrekin, estilo horrekin. Eta alaberrez, egin beharreko, parrillero bati alaberrez egin beharreko galdera, zein da bixiguan bat prestatzeko sekretua, o zeuen sekretua? Bixua sekretua hondik ez daka. Bihar da bixua oso freskua, eta gero bixua bihar dugu gutxi inda. Eta sekretuak ez daka hori jartzen da parrillan erretzen, olio pixkat eman, gazlarria, eta jartzen da parrillan erretzen, eta parrillan normaletan ez da hori bat minutu, 10 minutu hola emate zaio buelta, eta beste 10 minutun bestaldeko alderdia erretzen da, eta gero, ateatzen da kanpoa, eta orduan, sekretua daka gutxi inda ateatzean, arraitanak ate berdiak gutxi inda. Bai, eta gero, lamina batzuk jartzen dira, utzila lamina batzuk, gero piper bat puskatu gabe, gindila bat puskatu gabe, eta orduan bixua izatzeti beti irikitzen da,
botatzen zaio olio bero-berua bere bautzi laminakin, eta bai, hori da, eta gero berriz ospin pixkat botatzen zaio, eta atzea hartu eta zartaia botatzen da, opaela azate zaio bezala, eta botatzen da, eta orduan atea zaio botatzen dizu binagria eta olioa, eta bixuei atatzen zaion jugo guztia, zartaian ligatzen da, eta gaina botatzen zaio, da, vamos, horrek presentzia harrekin mailakuten da, eta, bueno, jendiak oso ondo ikusten du bai. Aituta, Josimil, beste kontu bat hor, bueno, asko hor sukaldan ibiltzen den geha, eta seguro entzula asko, bueno, sukaldean arituko diara, normala dan bezala, arraina egiterak orduan bada hor pixat probleman bat edo, nik trukoa deskatu nahiko nitzuke, arraiekin akaso horrexagoa da, baina arraiakin puntua hartzea, nola dakizu gutxi egina dagoela edo, ireki barko duzu, zeuek ere irekitzen dezue pixka, tripatik irekitzen dezue ikusteko, edo nola dakizu zein den puntori, sekatzeko arriskoa daulako arraiakin askotan? Hombre, gu beti horrekin gabiltza eta ikila urrutirere antzematu xau, goiko partian begila nola dakan, azita do, pixkat moitzen, batzuk esaten de begila lurrea hautzeta eroitzen arian, ia builte mateko morundola, baina, bueno, gu koloriagatik antzematu xau, eta peaututa baldimado oandikan, espaldimada libratzen barrietan, oandikan, builte maten aztemazea, puskatu iten da, eta orduan, putzin bertzaio libratu arte, eta gero, beste batzuk giatzen dia, egin da doneston, bizkarrezurra, dakana arantza dakazen hori, heldu eta hori libratzen baldima eskuen gatzen mazezu, ia parrillatik ateatzeko morundo. Eta bestela, hirugarrena da, zuk ateatzezu, ustez egin da dakazu, baina aztezea irikitzen, izatzetik beti hasi berde irikitzen bizigua, eta aztezea nien irikitzen ezin baldimezu iriki gutxi zamarra egin da baldimakazu, nina isuetola, Orduan, eitzen da, fuente batekin tapatu, armario bero baten sartu, eta handik 3-4 minutua, ero 5 minutura, ia bisua dakazu bere puntu-puntun. Hobe gutxi inda atatzea beraz, pasatza baino. Bai, asko zeo bio da, arrai guztia gutxi inda ate behar da, eta pixkat utzi behar goldima zaio gero ezurrak entzeko, hobe da guztia. Baina bere sekretua da gutxi inda ateatzia. Bueno, egia esan, bisio egun osbatzen baldin bada Orion, dudai gabe zitzatekela horlako egunik antolatuko kantauri itxosoa hor parez pare ez da genu. Zu, denbora asko pentsatze amazula hor, gaina familiatik ere otorkizu ohitura edo tradizioa, parrian ibiltzekoa. Asko aldatu dia garaiak, ez da, itxasoa eta esaneat, bisio egun antolatzen da, baina gaur egun bisioa gutxi dago, ez da? Bai, alderdi hontan, hori dakau pena pixkat, leheno asko zan bisioa, baina inda desagertu. Eta oan azidiat, zeoze muestra batzuk azaltzen, baina gutxi, hemen ez dakau bisioik jendiantzako beste bisio, porque bisioa asko gastatzea, eta orduan, junberrezateu, gehiena bisioa kalidadeko honena dabil momentu honetan tarifakua da. Eta ekartzen digu, harrapatzen da, gero urak hotza dira, Atlantiko gura hotzak, eta korrientea hondik, eta da bisioa, lehengo amengo bisioa esan bezalako berdintzua. Berdintzua da. Bai, eta gero etortzen da hori, kamionekin, gelatan hiltzen den, banaka harrapatzen da amuekin, eta gelatan sartu, eta okerra gatzen da, bizik, eta etortzen da, honea, bisigua puntu igonenian. Eta tarifako bisigua, o levantea ondik adolako, eta izi asko baldimado, orduan azoreztik ekarri berzateu. Etu, Josimil, eta Orio parten eta arrantzalek zer diote, bisigua berreskuratzeko aukerari ikustu dute, era bat desagertu da, nola ikustu dute handikan bisiguan egoera? Bueno, era bat desagertu da, o indikan ere badira alebinak txikiak edo igual zaude tamaina ederrekoak o zinda egoera? Bai, oan arte, igila etzan bat ikusten, baina oan, ondarroko arrantzalekin da, egoten naiz, eta esaten de, badozela, barku batzuk azidia zeoze harrapatzen, eta txikilare pixkat ikusten bai, eta bisua egarrak azaltzen azidia, baina oendikan, hori ondo zaindu behar de, txikila harrapatzen baldima ondik ez da izaten, eta baina ni pentsatzeet amendik urte batzuta, pentsatzeet amengo bisua berrezea azalduko. Ez dakigu zergatik dezein duzan, ni mutikozkorran itzela akorratzen naiz, mutirkun amu txiki bat hartu, eskolako errekreuan geizte ginean moia eta pantxito txiki garbatzen ote ginean. Eta orduan maia emate ginean, jonen pantxitok eta zeharian da, esatezan gauza hori. Eta gero geuta gutxio eta dana desagertu nintzen, baina oan pixkat azira azaltzen berez. Bueno, ia da, eta berri hori bisua
gure kostaldora gerturatzen den. Jose Miguel, amaitze aldera, azken galdera bat pixoat entzulei edo gonbita luzatzeko. Bueno, esan dugu, oiek bai bukatu diala, baina badaukera bestelakoak jateko, marmitakoa edo pixoat egitaragoa aipatu iguzu. Ba, bera, ni pentsatzen dut, konbite bat itiot jende guztiai, hori joa etortzen baldin azarte, bai gaur bilar da etzi, ba oso ondo pasatuko dela jendiak, ze egongoa plaza ondon, beste estan handi bat jarrita gallegoke bai, bere olabarrua, doan gaina famoso egin da olabarrua, futbolak inda ez dala, bai. Eta orduan, olabarrua ongoa, gallego bete ongoia preparatzen, eta salduko ditue pintxok, eta gero ongoia beste marisko desente, eta horrendik aparte, marmitako ere bai, bilar larun bata, marmitako erraldo handi bat ingo de, jende jan nahi dunantzako, bandeja txiki batzutan zerbitukoa, eta euro bateko presioa zango. Eta bilar, ingo de, giganden ingo de, atuna erreta parrilan. Eta gainuntzeko azadorek danak irikitean goia, plazan espaldimadot ez da otokirik, eta baino gainuntzeko azadorek guztietan, eta leku guztietan, bisiua jateko aukera esangoa hori guztien. Bueno, ondo pasatzekoa eta ondo jatekoa batez ere ez dela faltako, datozen egunetan, Orion bisigua Orio estilora 3. jaialdian. Jose Miguel Zendoia parrilleroa eta katxina jatetxeko kidea. Mi esker gaurkoan Kalegorrian saioan izatetatik eta bisiguaren kontu guzti hauek eta Orioko jaialdi honen gainean hainbesteko kontuk eta aipatzagatik eta ondo joan dadila asteburua. Eskerra zuei eta nahi dizun arte. Bueno, aio. Aio, eskerrik asko.